Elkartu gara hemen berriro ere, alde batetik salatzeko, Nafar gobernuak eta zuzendaritza honek suhiltzaile zerbitzua duen egoera, ez? Lau urte pasatu dira eta oraingiz ez dute ezta baliabide bat jarri arazoei aurre egiteko. Gure aldarrikapenak argi eta garbi daude, ez? Alde batetik, estruktura falta, hori egunero somatzen da gure interbentziotan. Alde batetik eta bestaldetik, gure estruktura administratiboan ere, bertan lan egite duten kideak lan gainezka daude, ezin atera duten lan kopurua, beraz, horrei aurre egin behar zaio. Bestaldetik, kontseilari berak onartu zuen moduan, orain dela ja 3 urte, gure soldatak daramate 20 urte berritu gabe, eta horri eutsi behar dio eta konponbide bat bilatu. Beste aldetik, egunero Nafarroako parke batzutan 3 suhiltzaile lan egiten dugula, eta hori ez duela bermatzen gure segurtasuna, eta ala, eta ez da ere ematen dugun zerbitzu publikoa.